AEK, Euskal Herri osoan aritzen da. Xede du Euskal Herriko biztanle guztiek Euskara ezagutzea eta herritarrek egunerokoan Euskara normaltasunez erabiltzea. Horretarako, Euskararen normalizaziorako eremu guztietan aritzen da. Ezagutzan, erabileran eta sustapenean. Berrogei urte baino gehiago daramatza helduen euskalduntzean. Bere metodologiaren ardatza komunikazioa da. AEK-an uste baitugu, Euskara eguneroko bizimoduan erabiltzeko hizkuntza dela. Beraz, gure helburua da ikasleek eguneroko gauzak Euskaraz egiten ikastea. Hain zuzen, horretan oinarritzen da gure metodologia. AEK-an gauzak eginez ikasten da Euskaraz mintzatzen lehen unetik, eta oso garrantzitsua da guretzat hori giro honean eta erritmo atseginez egitea. AEK-an hainbat modu daude Euskara ikasteko. Aurrez aurreko taldeak, autoikaskuntza euskaltegian zein online edo eredu kombinatua, aurreko biak uztartuta. Eskaintza, xedeen arabera egokitzen dugu, ohiko euskalduntzea, mailak egiaztatzeko ikastaroak, kolektibo zehatzei begirakoak, mintza praktika taldeak. Gainera, Foruko barnetegia urte osoan dago zabalik Urdaibaiko biosfera erreserban. Era berean, udan, barnetegiak antolatzen dira Euskal Herriko hainbat txokotan. Euskalduntze barnetegiak, hizkuntza ohiturak aldatzeko familia barnetegiak, mailak prestatzekoak, eta udaberrian, asteburuko barnetegiak. Hori guztia ahalbidetzeko, AEK-ak eskarmentu handiko didaktika zerbitzua dauka, berrikuntzak ikertzeko eta AEK-aren kurrikuluma garatzeko, programak, ikasmaterialak eta baliabideak diseinatzeko eta irakasleak hartatzeko. Aldi berean, AEK-ak mota askotako didaktika zerbitzuak eskaintzen ditu, Euskara irakasle izateko oinarrizko ikastaroa kasu. Euskarazko edabideak estrategikoak dira Euskararen edapenean. Hala, AEK-aren Aizu aldizkaria ere oso lagungarria da Euskara lantzeko eta ikasteko. Gizarteari eta kulturari buruzko erreportaje, elkarrizketa eta albiste laburrak ditu, baita komikiak, denbora pasak eta gramatika txokoa ere. Gomendagarria Euskaldun ororentzat eta laguntza bikaina ikasten ari direnentzat. AEK-ako ikasleek hilero jasotzen dute doan. Euskara maila hobetu edota gehiagotan hitz egin nahi duenarentzat praktikatu zerbitzuaren mintza praktika programak daude. Mintza lagun, guraso lagun, jarduera zein tailerretan euskarazko harreman sare berriak sortzen dira. Hor ditugu kirola eta natura egitasmoa, udako ibiltariak, herrietako mintzodromoak, hala, astero milaka lagun batzen dira euskara praktikatzeko eta euskaraz bizitzeko. Bestalde, AEK-aren Aize hizkuntza aholkularitzak euskararen normalizazioa eta erabilera sustatzea du helburu administrazioan, enpresetan eta erakundeetan. Horretarako, aholkularitzan metodologia parte hartzailean eta etengabeko hobekuntzan oinarritutako zerbitzua eskaintzen du. Gainera, euskaratu zerbitzuaren bidez itzulpen eta zuzenketa lanak egiten ditu AEK-ak. Korrika ere AEK-ak antolatzen du. Bi urterik behin, Euskal Herri osoa zeharkatzen duen ekimen erraldoia Euskararen aldeko ekitaldi jendetsuena eta garrantzitsuenetakoa da. Euskararen aldeko kontzientzia pizteko eta euskaltegietako eguneroko lana indartze aldera dirua biltzeko egiten da. Korrikak ondo baino hobeto erakusten du Euskararen aldeko jarrera aktiboa. AEK-ak Euskararen eragile aktiboa izateko konpromisoa hartuta, euskaraz bizitzeko aukerak sortzen, ugaritzen eta hedatzen ditu. Izan ere, Euskal Herri osoan txertatu eta bertan eragiteko asmoa duen herri mugimendua da, kudeak eta demokratikoan oinarritua eta irabazi asmorik gabea. Hortaz, ongi etorri AEK-ara! Herritar ororen beharrak asetzeko moduko eskaintza duen erakundera.